Haupa, ekuazio honetan ikusten duzu birritan agertzen dela biderkadura nabarmen formula berdinarekin egiteko biderkadura nabarmela. Hau da, formula honekin egingo dugu bietan agertzen dalako A ken B berbi. Hau da, kenketaren berbidura, orduan hasiko gara, garatzen, bakoitzean, lehengoan akarratu, ken bi bider A, bider B, gehi bekarratu. Gehi, hemen gakoa zabalduko dut, baina ez da derrigorrezkoa. Agian oitxuta zagoz beti parentesi bat ipintzen, baina gehi dagoenetik aurrean ez da derrigorrezkoa, ez du eraginik izango gehi horrek. Orduan jarri dezakegu parentesi barik. Kasu honetan nik ipini dut, eta gero ezabatuko dut. Akarratu, hau da, ekizkarratu, ken bi, bider lehengoa, bider A, bider B. Gehi bekarratu. Bigarren atalean, errezagoa dire eragiketak. Bigarren atalean ikusten dugu biderkadura arruntak ditugula. 3 biderkatuko dugu X eta gehi batekin, eta gero postekiz, bider X eta bider minus batekin. Orduan, bigarren atala, horrengo lerroan ipiniko dut, geratzen da 3 X, gehi 3, gehi, bost X, bider X, bost X karratu, ken bost X. Horrengoan ikusten dut, barretura horiek errez egiten ditut. Bi X karratu eginda, lau X karratu. Bider 3, 12, X, gehi bederatzi. Lehen esan dudan moduan, ez dut gako hori idatziko, ze gehi dago, orduan barrukoa X karratu, ken bi bider X, bider bi, ken lau X. Gehi lau. Eta bigarren atalean, lehen esan duguna. Ikusten dugu, geratzen dela, 3X, gehi 3, gehi bost X karratu, ken bost X. Orain, antzekoen artean eragiketak egingo ditut. Orain, gai antzekoen arteko eragiketak eginda, ikusten dugu hemen, lau X karratu, gehi X karratu daukagula, hau da, bost X karratu, lehengo atalian. Gero, minus 12X, ken lau X, minus 16X izango da, eta lau, gehi bederatzi, 13. Berdin, bigarren atalian, goreneko mailakoa bost X karratu da, gero 3X, ken bost X, minus 2X, gehi 3. Atal bietan bost X karratu gehitzen geratzen dalez, elkarrekin ezabatzen dira, eta geratzen da ekuazioa, minus 16X, gehi 13. Berdin, minus 2X, gehi 3. Ekizak eskuineko atalian utziko ditugu. Horretarako, hemendik ezabatu nahi dugu minus 16X hori, gehi 16X eginez. Baina bigarren atalian ere gehi 16X ipintzen dugu. Orduan, lehengo atalian geratzen da 13 bakarrik, berdin, eta bigarren atalian 14X, minus 2X gehi 16X, dalako, gehi 3.
esan dugu, ekizak eskuineko atalian bakarrik isolatzeko, hemen hiru hori ezabatzeko -3 ipintzen dugu eta eskerreko atalian, bai. Orduan, lehenengo atalian geratzen da 13 - 3 10, berdin, 14 ekiz. Ekiz guztiz askatuta izteko, bakarrik egin behar duguna da, 14rekin zatitu atal biak, eta geratzen da 10 - 14en berdin ekiz. Hau da, ekiz berdin, 10 - 14en, simplifikatuta, zati bi eginda, geratzen da 5 - 7.